Bueno, egun ondan hori, aldogun moduan egingo dugu berba, maskaria honekaz eta dana eusiko dugu itotzen ez gara, baina, bueno, ahalegina egitea tokatzen jagu. Beraz, batzarrari hasiera emango dutzagu. Listo? Dakuko bakoitzak bar dagoen guztia? Bai. Bale, bueno, lehenengo puntuari ekingo dutzagu. Izango litzateke, pendiente daukaguzan aktak onartzea. Momentu, hasiko gara, abenduaren 13ko aktaren onarpenakaz. Abenduaren 11ko akta ez dut topatzen. Orduan ezakegu guk abenduaren 11ko akta ez du alda topatzen. Ezakegu guk eskatu nuen zerbait sartu inbazala, ez dut topatzen. Esaten behar zueri sartuta zegoela, ados. Bueno, niko goratzen dudanagaitik aktare horren inguruan nahi zenuten aldez aurretik gatibu eta berritzaren kontratua begiratu eta horren arabera adostu edo aldeko edo kontrako bota emango zenutela. Abenduaren... Azkenengo araketa egin zen otsailean, erratuta ez banago, eta ja nik buruan dudanatik esan aldaketa berririk proposatzen, baizik eta kontratu bideoiek begiratzea eta ikuskarea. Abenduaren aktaren arazoa gure aldetik izan, presidentak emandako erantzuna zela hitzez hitz jasotzen, eta eskatzen genuela hori hitzez hitz jasotzea. Eta hori nik igual okerren nago, baina urtarriko aktetan eta otsaileko aktetan ez ikusi hori. Gai horren inguruan, baina zen horren beste kontratuak ikusi, alez ikusi, baizik eta presidente bere momentuan, eta gainera hori izan genuenean urtarria zehaztu zituen bere hitzak, ez zuena izan zen, moment kontratatzeko era hori egiten zala, bestela, taldeak eldirateelako ona etorriko. Eta guk hori eskatzen genuen hori horrela jasotzea. Presidenteak matizatu zuen, hori zala ez da izan. Horregatik eskatzen genuen izan zen grabazioa entzutea eta atal hori hitzez jasotzea. Ez dut ikusten abenduaren akta, igual gure okerra izaten izango da, hori hitzez jasota baldin badago badoz. Bai, behitu. Barkatu. Bai, hori, buruz ez dugu gogoratzen tarrilean edo txailan izan, baina itzulpena literaki jaso zen, audioa hartu, eta literaki jaso zen audioan entzana, eta gogoratzen dudanagaitik, konkretuki Ibon, esan zenuen, zeudela ados jastako transkripzioarekin, eta orduan nahi zenuela berriro audioa, berriro zuek nahi zenuta audioa entzun. Bidali zitzaizuen mail bat esateko noiz etorri nahi zuten kulturetxera audioa entzutera, konkretuki etorri izanean, barkatu ez dut gogoratzen, kontu biak irakurtzera berriro galdetu nion ia zein hitzordu edo nahi zenuten etorri, eta nik printzipioz ez dut erasunik jaso. Ez etorri audioa entzutera zen nahi dut. Gure kontratuak ikustearen abakiko zabala? Ez, esan dut, guk literalki jasoen nuen audioa esaten zuena, gure teknikari batek jaso zuen. Hori, ekarri izan azkengo batzordera, eta zu konkretuki esan zenuen ez zeudela ados, eta nahi zen nuela audioa entzun, audioa entregatzea. Irantzuken zuen audioa zela entregatzen, baizik eta nahi bazen duten ez dagoela arazorik, kulturetxetik pasatzea eta audioa entzutea. Mail bat bidali nizuen, buruz ez dut gogoratzen data, baina hori begiratu dezaket, gordeta daukare nire ordenagailuan, eta esango dizunez bidali nizuen mail bat esateko pasatu azitela nahi zenutenan. Eta Mikel etorri zanean kontratuak begiratzea gogoratu nion
gogoratu Mikel, garetu behar dozuela noiz, edo esan behar didazuela noiz etorri nahi dozue entzutera, gehiago, berak esan zidan. Kaskoak ekarri behar ditut eta esan dion, ez kaskoak kulturetxean daude. Hori horrela izan zitekeen, baina gure eskaria esan, hitzezitz jasotzea hartan, Jaso zala. antzerakoa. Jaso zan eta ekarri zan, Ibon. Gu baretan aztenituko gara, eta ikusiko dugu jaso zan, jaso, begiratuko dugu gara berriro, eta ekarriko dugu batzorde. Vale, nik Ez dakat abendukoa. Bueno, nik daukat eskura, pero bueno, claro, ez dut bali berriro deialdiarek ja bidalita zegoen, eta ez jaso aldaketak. Eta orduan... Bai, martxorako deialdirako. Martxoko deialdirako. Bai, martxokoan edo otsailekoan uste dut zala. Bai. Vale, beraz, idazkariak esan dago moduan, aldaketorrek jasotagoz era literalean atan, beraz, boskaketara pasatuko ginateke. Aldeko boskak, kontrako boskak, abstentzioak, vale, orduan, otsailaren, urtarrileko akta oskatuko genduke orain. Aldeko boskak, kontrakoak, abstentzioak, Bildu. Vale. Orduan ja, Akta honen harira, akta honen harira zapen bat egin nahi nuke, eta ez bereziki aktaren harira, baizik eta aktan ezaten gauza bat ala izan zala, eta ni erratuta nengoa, eta orduan horren konstantzia utzi nahi dut urrengo aktarako. Hau da, aktan hemen esaten denez, nik planteatzen nuen gobernu taldeak zinearen inguruan irizpidez aldatu egin zuela, eta okerrengoen akta jasotzen da horrela zanuela, horrela da, baina hori nahi dugana da jasotzea okertuta nengoela eta ez zegoela inolako irizpidek aldaka momentu horretan egon. Jasoko dugu aktan, eta eskerrik asko erratifikazioa gaita. Eta orain orduan akabuko geratzen jaku, otsaileko akta eta otsailekoa bozkatuko duke. Aldeko botuak, kontrakoak, abstentzioak. Vale. Ez dut uste, urtarrilekoan eraina daukala, baina erderazko itzulpena tiene telita tela. Orduan, kontu zibileko ezatuko genuke. Erderaz jarritakoa, zentzu horretan. Orduan, ez dakit, adibidez, juten barete, bat, bi, hiru, laugarren horri aldera, horra agertzen du, Ivonne Rodríguez comenta que no hay problema en que la Casa de Cultura o la alcaldesa tengan entrada, no lo pone, gero euskaraz irakurtzen baldin baduzu ez da hori esaten, eta beste itzulpen batzuk ere bazeuden hitzak hitzez hartuta egongo bali bezala, itzulpen automatiko bat eginda egongo balitz bezala, eta euskaratik errara kasu honetan, Horban pizkat kontuz izateko bakarrik edo egiratzeko hori. Apuntatuta. Bueno, bigarren puntura joango ginateke, kulturretzeko 2009ko ekitaldiaren likidazioaren bari emotea, dokumentazio guztia hartu duzue deialdiagaz batera, beraz, hor urruko zendu guztia, barri emotea da, hor dokazue barri emonda dana, beraz ez dakit kalderarik eutekotan egizue, bestera, 3. puntura hengo ginateke. Bai, Paula?
Bueno, Egunon, mi pregunta es, dentro de la memoria que he estado examinando, dentro de lo ejecutado, me gustaría saber, en la página 60 del documento, pone que el porcentaje de inversiones se ha ejecutado solamente en un 25,25% en 2019. Entonces, por saber a qué se debía, o es que había algo previsto que se tiene que acabar de pagar en próximos años, o a qué se debe una ejecución tan baja en el apartado de las inversiones. Errepikako didazu orrialdea. Bai, en la 60. El capítulo 6. Es dentro de las obligaciones reconocidas las inversiones. Viene un 25,25%, si no me equivoco, ejecutado. No, Entonces, bueno, eso hace referencia más que al ejecutado o al pago realizado. Eso es debido a que quedan facturas pendientes de pagar porque seguramente llegan a final de año, los últimos días de mes, de diciembre, y el pago se realiza en enero. Sin más, es el pago respecto a las facturas reconocidas. Vale, es que era mucha diferencia y pensaba que se diferenciaba porque inversiones no pensé que era tan como facturas. Sí, sí, hace referencia a todas las obligaciones reconocidas, hacen referencia a las facturas contabilizadas, digamos. Pero no puede ser, no, es, de hecho, que muchas de esas facturas han llegado en los últimos días del mes y entonces Se pagan en enero, pagan, ¿no? en el mes siguiente, en enero. Al coincidir el cambio de ejercicio, pues por eso queda un porcentaje tan bajo. Vale, es que ricasco. Vale. Y luego en la página 61 ponen las tasas que se ha liquidado un 119%. Entonces, saber a qué se debe esa crecida o ese incremento. ¿Es por lo mismo? Porque cosas que se iban a corresponden a diciembre se acaban pasando en enero y hay un incremento por encima del 100%. No, eso es debido, sobre todo porque, bueno, hay que tener en cuenta que partimos de un presupuesto prorrogado en el que las partidas iniciales del capítulo 3 en concreto seguramente estaban por debajo de lo previsto en el proyecto de presupuesto 2019 que finalmente nos aprobó. Con la apertura de Music Barri se tiende a programar más y entonces se tiende a recaudar más en la partida de 3, que es donde se recogen las ventas de la venta de entradas por los espectáculos. Entonces eso refleja que se ha recaudado muy por encima de lo presupuestado. Pero hay que olvidar que es un presupuesto prorrogado, con lo cual la comparativa queda un poco desvirtuada, ¿no? Porque si comparáramos con el proyecto del presupuesto presentado, seguramente el porcentaje sería no sería tan alto. Vale, entiendo que entonces con este nuevo cálculo ayudará a que una vez que se vuelva a presupuestar ya eso se tenga en cuenta, ¿no? Y que no vuelva a suceder que tengamos más de un 100% de recaudación. De hecho, en el presupuesto 2020, pues si digo coges el presupuesto también. 2020, no lo tengo delante, pero las partidas presupuestadas son mayores. Son superiores a 456.000 euros. Sí. Vale, gracias. Iruzarrenetan ikusten du gauza bat, ez duguna ulertzen ondo, ea inork azten digun. Eta batez be, udala kulturretzeari ematen dion diru laguntzetan, aurre ikusita zegoen diru laguntza bat, gero diru laguntza hori gehitu egin zen milioi euro batean, baina azkenean diru laguntza hori etzagazo 728.000 euro gutxiago jarri ziren, edo jasotzeko zeuden abenduaren 21an. Orduan, hori horrela dan, zergaitik hori jasotko dagoen, eta hori jasotko dagoen, zein irizpideen arabera, gehitu zen aurre ikuspena milioi euro batean. Bai, behitu, aldaketak edo milioi horretako aldaketa, gehikuntza horrek, ez datu bakarrik aurrekontu horretan behar izan berrien gaitik. Berriro noa, gogoratu behar dugu aurrekontu luzatu batekin ari ginela, eta adibidez, 422.000 euroko gehikuntza bat izan zen jaietako partida gaitik. Aurrekontu luzatuetan, esan luzatzen partida hori, beraz, urte hasieran gehitu egiten da, 422.606 euro gaitik. Bestare, inbertioetan, antzeko gaur bat gertatzen da, inbertsioak ez dira luzatzen aurrekontu luzatuetan. Beraz, 105.000 euro
gehitu egiten da aurrekontu aldaketa baten bidez, berriro ere aurrekontu luzatuetan ez daudelako partida horiek, baina bai proiektu aurrekontuan, bale? Gero, gogorko dozuenez, ikuntza bat egin zen urtean zehar, Getxo Islaren ekitaliako, ia 100.000 euro izan ziren, hori ez zegoen aurreikusita aurrekontuetan, eta horregaitik gehitu egiten da. Eta azkenik 60.000 euro inguru, 2018-tik 2019 da, pendiente gelditu ziren fakturen erremanentea gehitu egiten da. Eta horretaz aparte, hori kenduta bai dela, finantzazio herrira begira aurreikusten zana behar zala, ez? Egia da, zuk esaten dozu moduan, azkenean aurreikusita zegoena eta behar izan zanaren artean nabarmena dago, baina gogoratu udalak ematen duen finantzazioa dela gure behar finantzatzeko, eta gerratu eginda alde batetik beste diru sarrera bat lortu izan ditugula, bai salmentagaitik edo bai beste diru laguntza batzuen gaitik, eta orduan azkenean behar izana gutxiago izan da, eta erremente hori udalean gelditzen da. Baina esan nahi dudana horrekin da ez direla guztiak behar izan berriak. Batzuk dira aurrekontu luzatuetan jasota duten partidak, baina bai anteproiektuan. Besterik ez balego, 3. puntura joango ginateke. Kulturretzea eratze autonomoaren obligazioak ordaintzeko legezko epeak betetzeari buruzko 2019ko martxoaren 31, 2019ko ekainaren 30, 2019ko irailaren 30 eta 2019ko abenduaren 31etarako hiruhilekoen txostenak. Beraz, horre deialdegaz batera hartu duzuez, galderarik badago, bestera, hurrengo puntura joango giniateke. Ez dago, orduan, 4. puntua joango giniateke. Pertsonalaren ordainketak 2% gehikuntza egitea 2019ko abenduaren 31an indarren zeudenekin alderatuz, 2020ko urtarrilaren 1eko efektuarekin. Horde, deialdiagaz bat hartu duzue informazio guztia, udalen egin zan moduan, 2% egoera soldaga erakunde autonomoetan aplikatu egin dugu, eta hau da proposamena aurrera egiteko. Beraz, hau bozkatu behar da? Bai, hau bozkatu da. Beraz, aldezko bozkak. Hau batez. 5. puntura joango ginateke, zuzendariaren dimisioaren berri ematea. Egunotan aztertu zuen batzartan informatu jatzen moduan, egoera hau sortatu da, jerteak dimisioa aurkeztu dau, baina hala ere beste eginkizu batzuetan jarraituko daue kulturretzea, eta orain barri motea baino ez da. 6. puntura joango ginateke, alderarik ez badago, eta haude bozkatu egin beharko dugu, eta hau izango litzateke Luz Porret Jantada langilearen behin-behineko izendapena berrestea zuzendari moduan. Honen inguruko dokumentazioa hartu duzue, beraz alderarik badago, bestera bozkaketa esatuko ginateke. Ibon. Guk honen inguruan, ez dugu zalantzan jarriko luzen izendapena behineko era bezala, baina jakineko genke zein izango da behin betiko gerentzia izantetzeko, zuzendaria izantetzeko izendatzeko prozedura. Aber hori aurreko izten duzuen, edo behin-behinekotasun hori noraino hori guztia, handu beharreko, txostean ikusi duzuen moduan, momentuz urte biko juridikamente urte biko izendapena da, eta bere renovatu daiteke beste bat eta beste bat gutxi nabileta. Orduan,
Momentuz, holan daukagu, heldu beharko dutzagu gaiari bai, baina momentu honetan, gagozan krisi egoera honetan, kulturatzeko beste hainbat protokolo eta hainbat gauzataz murgilduta gauz, eta ez dutzagu horreri heldu orain dino. Baina egia da, ez dutzagu heldu finko, baina bagoz lanean hori be egin ahal izateko. Baina momentu zehatz-mehatz zer egingo dan eta orain dino ez dago finkatuta, baina bagagoz lanean. En paralelo, krisi kudeaketa guzti honegaz. Krisi honek prozesu guztiak hankaz itzi deuzkuz. Orduan hobe, bozkatu dugu. Aldeko bozkak? Alderdi Sozialista, Alderdi Popularra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Hain daukagu, 7. punturengo ginateke, EH Bildu eskatuta Getxor kultur sortzaile eta artistei bultzada emoteko proposamena. Hau, zuk aurkeztu dozu, zuk sinatu dozu proposamena, zuk aurkeztuko zu gaia, zerez? Mikroa. Bi lerro desberdin dauzka gai horrek, itzaitu zuen nahi sartuko zehaztasunetan, baina lerroiek horren helburua da nolabetzateko koronavirusen inguruan kultur sortzaile orokorrean oso txarto geratu dira, hori deno dakigu, entzun dugu leku guztietan, eta Eusko Jaurlaritzak ere horren inguruko zerbait pentsatu gote dago. Guk uste genuen, ateako diren hainbat diru laguntza edo udal honetan, ateako diren hainbat diru laguntza gizarte kohesio izaera bat izan dezakete edo arlo sozioekonomikoan laguntzeko beste izaera bat izan dezakete, baina nolabait begiratu beharko genukela betaren nola lagundu herriko kultur sortzaileak. Horretarako planteatzen genituen bi ekimen nagusi, bat azala, konfinamendu edo alerta egoera mantentzen den bitartean programazio bat erartzea berekin, streaming bitartez edo horrelako zerbait, batez be, herrien erroldatuta edo herrian egiten duten kultur sortzaileak, berdin zaigu talde musikak izan, edo eskultoreak, edo artistak, edo dena dalakoa. Eta bestetik, planteatzen genuena da, alarma egoera bukatu eta okerrez baina orain 2021 urteko uda berrira arte musika barrin programazio berezi bat eratzea. Programazio berezi horren helburua izango litzateke batetik herriko sortzaile aukerak ematea eta bestetik ere herritarrei aukerak ematea herriko sortzaileak ezagutzeko. Eta programazio horretan ere herriko sortzaileak izena eman beharko lukete, jakiteko esateko parte hartu nahi dela. Eta hor ezarriko lirateke gastu batzuk eta katxe taman komun batzuk nola izateko gero hori ateratzen den diru ere edo diru sarreren salmenten bitartez diru hori kultur sortzaileen bitartez banatzeko. Asmoa planteatzen dena da hilabetean birritan egitea musika barrin kultur sortzaileen inguruko, Getxostar kultur sortzaileen inguruko ekitaldiren bat, berdin zaigu zen. Udalak bere gain edo kulturretak bere gain hartzea ikuskizun horien ekoizpena eta diruzarrak banatzea esan bezala kultur sortzaile guztien artean. Soilik, parte hartu duten kultur sortzaileen inguru kultur sortzaile zehatzari emango genioke ordainketa bat, logikoa denez, baina gerortik aparte hortik sortzen ziren soberakinak edo poltsa batean sartu kultur sortzaile guztiak laguntzeko. Hori da, bukatzea proposatzen duguna. Iruditzen zegula, zefinean, daukagula musika barri hor, gastatuko dagoela diru bat programazio kultur batzuk egiten eta programazio kultural hori herriko kultur sortzaile bilatzen baldin badiegu, agian izango da hauek laguntzeko eraginkoena diru laguntzetatik haratago. Eta hori da proposatzen duguna. Orokorrean ez zehaztapenetan sartu eske, baina
Barkatu, baina guk jaso dugun dokumentazioan gai zerrendan sartzeko eta bozkatzeko, zuek esan duzuen gauza guztiak ez dago sartuta. Zuek zuen dokumentuan sartu duzuen proposamenak dira. 40 aldia lauten dauen bitartean online agenda bat sortzea. Agenda osatzeko getxon erroldatuko artista kultur sortzaileek lehentasuna izango dute. Itzitik, udalerriko sortzaileen proposamenik egongo ez balitz, beste herri batzuetako sortzaileen proposamenak aztertuko dira agenda online hori internet bidez gauzatuko da. Getxoko udaleko kanaletatik, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram edo getxo.eus. Emanaldiak askotarekoak izango dira. Musikari baten zuzeneko kontzertua, ipuin kontari baten emanaldia, bertso saio bat, masterclass bat, magi ikuskizuna, bakarkarrizketak eta abar. Arte disiplina ezberdinak kontuan hartuko dira eta asteroko egitaroa osatuko da. Kontratazioak Get Kulturatik edota euskera zerbitzutik egingo dira. Euskera sortutako lanei lehentasuna emango zaie, are gehiago ume eta nerabei begiratutako ikuskizunetan. Izan ere, ume asko euskararekin duten lotura bakarra eskolan dute. Ena sartu zehaztapenetan. Ez, baina dinot, bozkatzera erango duguna izango dira, hemen agertzen dana. Ez orain jartu duzun beste... Ez orain jartu dana da, zortasun horri aldera gatzetalea. Claro, berrogei aldia amaitzen deneko proposamena. Hori ez dago heldu. Erregistro bidez, bai? Niri ez dago heldu, hau bat erdu dira. Nik ez dago heldu. Niri ez dago heldu. Hauzu irakurtzen du, kultur ikuskizunak antolatzeko garaia ezen denean ere, beharrezkoak izan dira herriko kultur soziale eta artistei babes ematen jarraitzea. Horretarako ere proposamen zehatza egiten dugu gobernuari. Getxoko kulturretxeak, musikebarrik eta musika eskolak proposamen berezia izango dute txoko sortzaileekin. Hilean birritan gutxienez, getxon erroldatuta dauden sortzaileen emanaldiak egongo dira, antzerkia, musika, dantza, puntu jarriak. Kulturretxeak bere gain hartuko ditu ekoizpen gastu guztiak. Kulturretxeak kudeatuko du sarreren salmenta, baina sarreren bidez jasotakoa sortzaile bideratuko zaie. Sortzaile bakoitzak ez du bere sarreren dirua eskuratuko, amankomu bat sortuko da, sarreren diru guztia denon artean banatzeko. Lehentasun ez dute kultur sorkuntza bizimodutzat dutzeak. Hemen lehen azaldanarekin erratu nazkat, baina hau da proposamenera. Programa honetan parte hartzeko ezinbestekoa izango da sortzaileak izen ematea. Kulturretxeak programan publizitate egin du getxostarren artean herriko kulturgileak laguntzeko deia egingo du. Programa hau gutxienez 2021 urteko abuztu arte mantenduko da. Programa honek lehentasuna izan du kultur programazioa. Finanziazioa gutxienez 200.000 euro bideratuko dira lehen proposamenerako eta 500.000 euro bigarrenerako programa aurrera ateratzeko. 40 aldia irauten duen tartean eta 40 aldia amaitu eta gero. Hori da, egin dugun proposamenaren bigar zatia. Azalpenean gehiago luzataz bigarren zati honetan, lehenengo zatiaren, oraindik 40 gaude, baina programa adosten baldin bada eta indarrean jarri bitartea 40 aldia batu zaigulako. Horan zentzu horretan, ez dakigu noraino indarrean egon daiteke. Baina hori da gu erregistratu duguna, ez dakite beste guzti jaso duzuen horrela, zuzen jaso, edo orain zer da egin behar duguna, hori da zuri dago izurrero, no? Proposamena eginda dago, ulertu dugu, hala ere, proposamena guk ikusten dugu, zuek mahai gainean jarritako proposamena egia esan, egoera larria, kultur sektoreak daukan egoera larria, mahai gainean jartzen dagoela, danok gara kontziente, ez da gauza barria, baina agerikoa da. Alde batetik osasun krisiak eragindako kultur jardueraren erabetako etetea aria delako, eta krisi ekonomikoa kultur merkatuan izan dezaken eragin negatiboa gaitu.
proposamenak atal diferenteak daukaz, baina zentzu batzutan ezin izan duztegu baiezko borobil temon oneri ezin dutegu eman hainbat gauzagaitik. Adibidez, online programazioa, nahiz eta beste guztiagaz, hau egon gaitezen, eta egiten dugu izatez online egiten dugu, baina adibidez, online programazioagaz, ekimen oso borondatsua izanaren, egungo kultur sektoreren funtzionamenduaren ikuspegitik badaukaz eztabaidagarri diran ezaugarriak. Proposamenak arte performatuentzat baino ez dau balio, eta getzoko kultur sektorea profesionalako daukaz, arte elastikoetan, saretako emisio bidez, funtzionatzen ez daben beste hain disiplinatan. Nacho, barato, están diciendo esa traducción que te acerques al micro porque no te entienden bien con la mascarilla. Vale, a ver, yo en la silla. ¿Hoy también? Vale. Bueno. Hori, ekimen borondatsua da, baina online programazioarena zati bateko baino ez dau balio. Egia da, beste zati guztiaz borobildu egiten dela, nik ez dut jaso beste proposamenaren zatia, baina egia da besteak borobildu egiten dauela. Orduan, Euskadiko kultur eragile esanguratsokok zalantzak inpiten dabe, 40 deialdian ugatu diran online ikuskizunek mesede baino kalte handiagoa egiten ez deutzen sortzilei. Urtarrian musikebarren izandako Kukai konpainiaren zuzendari Jon Maia koreografo eta dantzariak 2017an Espainiako Dantza Sari Nazionala eskuratu banak, orain gitxi komunikabideetan azaldu eban online agendan ganezko keta. Esanaz, kultura sarean doan eskegitzaren joeraren inguruan hausnartu behar dugula. Sareak bez, eurentzat propio sortutako eduki ugari daukaz, jadanik. Getxoko kulturretxeak 40 hasieratik bere sareak baliatuz dauz getxogaz lotura daukien eta getxotarrentzat interesa izan leikien edukien eta tresna barri emoteko. Eduki horretarako, asko getxoko sortzilek euren sareatukoak izan dira. Sarean doan emoten diran ikuskizun eta emanaldiek gero ibilbide urria ukiten dabe merkatuen ohiko kanaletan. Programatzaile logikoa danez produktua amortizatutzat edo iraungitzat joten dabeako. Kulturretxeak egoki ikusi dauan kasuetan eta tamainan halako online emankizunak bideratu dauz 40 aldian zehar. Horren adibide dira udaliburutegiakaz antolatutako online ipuin kontakizunak. Motiboaren guztien gaitik, online agenda bat abiatzea ez da getxoko kultur sektoreari laguntzeko proposamen egokia. Bestetik, getxoko sortzilen programazio berezi eta ordainketa komunerako proposamenaren inguruan, lehen eta behin argi adieraz barra dago, getxoko kulturretxearen helburu nagusian getxotarren kultur eskubidea babestea da. Eta getxotarren artean, kultur eragileak, sortzaileak eta artistak arreta bereziz jagoten dauz une oro, ez bakarrik krisi sasoian. Ikusi besterik ez dago, musikebarri zabaldu danetik Bizkaiko areto handienetarikoa danagaz lan egin daben edo lanean daizen artista getxotarren zerrenda. Pablo Villar antzerki zuzendaria, Deni Santana dantzari eta koreografoa, Garbi Lozada antzerki zuzendaria, Organic Dantza Konpainia, Natalia Monge dantzari eta koreografoa, Fernando Velázquez eta Santos Años bezalako izan diak musikaren arloan hainbat antzesle Carlos Baiges, Aizea Baiges, Unai Baiges, Sara Barroeta, Ander Basaldua, Iñigo Iraultza edo Hiru, Leire Izquierdo, Arrate Núñez, Itxaso Paia, Eider Sainz de la Maza, Gabriel Reig, Jon Urraza edo Esti Villa adibidez. Esateko horrek dagoeneko, mugaz dagoz dogon dira. Artista plastikoa be ez dira falta izan, Merce Zulueta, Pablo Zabala edo Ibon Garagaza, eta zelanez aipatu Unai Elorriaga idazlea. Urtebete zabalik ezin izan dauen zentro batentzat, izen zerrenda oparoa da handitzen eta handitzen doana apurkan. Beraz, uste dut getxotarren aldeko apostua nabaria dela, orain dino urtebete eskaz zabalik ez danean egon, dagoeneko eurek lanean ibili gara. Konfinamenduak euren ekitaldiaren bat bertan bera itzi dauen kasuan, bere adostu dugu birprogramaziorako data barria, herriko ortosotzarlenganako konpromisoari eutziz. Aldi berean, algin bereziak
egin dauz kulturratzeak sortzailei etxertzea aginduak iraun bitartean laguntzeko. Dala, Getxoko balkoiak ekimenaren bidez, orain arte proposamen baino gehiago jaso dauzanak, dala artista bat auzoan moduko proiektuen bidez. Ganera, epe ertaineko ziurgabetasuna kontuan hartuta, kulturtzea lanean dabil Getxoko kultur eta sorkuntza sektoreari laguntzeko bideen azterketan. Beraz, Getxoko kulturratzeak herriko sortzaileak denezten jagoten eta laguntzan jarraituko dau, orain arte egin dauen moduan. Baina, urrengo urtek programa zeinekin guztietan. Bakoitzari bere lanagaitik eskatzen dauen ordainsari amonez, orain arteko kalitatezko baldintza profesional eta duinetan. Beraz, nik uste dut, kulturratzearen agostua Getxoko kulturginen bidez, nabariala, eta jarraipo dugu horren inguruan. Hemen esan dugun moduan, proposameneko puntu batzuk ez dira bat ere bideragarriak irizpide tekniko baten aria. Ez dira, batzuk bai, eta ados gagoz, beste batzuk ez dira bideragarriak, proposamen, irizpide guztiz tekniko baten aria. Ez nirean, ikantzeko proposamenak egia bazan, eta ez esan eusien teknikoek. Beraz, batzuk irizpide guztiz tekniko izan dira, nik lusatut nire bazanean gogo eta moduan, egoera honetan zer egin gean, eta zan eusien, hau ez, baina bide honetatik joango gara, zebestera merkatua aputu egingo dugu, eurentzako izango da, diru sarrera txiki bat orain, baina luzerako kaltea, euren produktua agortutzat emoten dalako. Kultura debalde emotea zaretan, nik arriskutsua ikusten dut, batez ere, guztiz debalde, segun etzer, debalde mota arriskutsua da zaretan, holan euren produktua agortutzat emoten dalako. Eta ez da gauza politikoa bakarrik, irizpide teknikoa ere bada. Beraz, izatez, bagago zanean, plan bat egiteko, Getxoko sektore kulturala berraktibatzeko. Beraz, hori da gure irizpidea, edo gure ustea. Bueno, gure aldetik zoitzarrez ez genuen itxaropena handirik aurrera eratzeko. Ez du gezurrik esan. Ara, bitxia iruditu zait lehenengo gauza bat. Hau da, proposamena ez duzu irakurri, ez nolako ezagutzen, baina gero defendatu duzu proposamenaren jarrera. Hori bitxia iruditu zait. Bigarrena, lehenengoare buruz, zuk aipatu zu irizpide tekniko bat. Ukaidatza taldearen hausnarketa bat 2017 urrekoa. Oso kontuan hartzekoa, baina irizpide tekniko asko daude. Planteatu duzu baita ere, eskribi bitartez egin daitezen gauza, bakarrik arte transformatzailei zuzen dagoela, eta beste hainbat arte kanpoan gertzen direna, eta aipatu duzu eziki arte plastikoa. Ez dugu zagaitik zertan kanpon utzi behar. Badauz arte plastikoak eskribi bitartez kareatzeko modua. Margolari batek azaldu dezake bere margoa utziz, ideia bat, zer esan hil zuen margoarkin eta nola uler daitezke. Ideia bat, hor aukerak badauz. Beste gauza da nahia edo ez nahia. Gero, bigarren kontuan, fikatu zarete zuen defentsa edo zuen ezetako defentsa alde batean, baina ez honen muinean. Hau da, inork ez du zalantzan jartzen, Getxoko sortzaile batzu kontratatzen dituzuela. Inork ez du zalantzan jarri. Eran duguna da, Getxon sortzaile asko daudela, eta hauei laguntzeko epe zehatzatean prozesu bat jartzea. Eta prozesu horretan ere aipatzen dira sarreren eta diru kontuekin nola jokan. Eta gainera, programa horretan parte hartzeko proposamena edo eskaria voluntarioa da. Beraz, sortzaile batek ikusten baldin badau, era horren bitartez edo aurreko eraren bitartez bere proposamen kulturala ahortutzat ematen dela, ez du bere burua aurkeztuko, eta pitz, hori zan planteamendua. Orduan, bigarren zatiaren muina, hau da, kultur sortzaileak laguntzera berezi batean,
eta kultur sortzaile sigurako apalenak ez duzue kontu hartu. Ez duzue aipatu ere. Aipatu zara, kulturretxeak jende asko kontratzen duela. Egia da, baina alberean ere kulturretxeak desberdin tratatzen ditu talde batzuk edo beste talde batzuk. Eta hori da, adibidez, ondo ikusten duguna. Hala ere, zuk egin duzu zu defentsa, niri benetan bitxia iruditu zait, eta zieran bigarren zatez ezagutzea eta gero egin duzu defentsa, ez genuen itxaropen handirik eukitzen, hau da zuena, proposamena hor dago. Gure ustez argi dago, eta batak ez du besteak entzen, nahi izan eskero bolontatea izan eskero gauza horiek egin daitzke, proposamena kultur sortzaileekin alderatuta dago, ez da guk etxean egin dugun zerbait eta laburatu zaigu, kultur sortzaile guztiek tartean aipatu dituzun batzuk proposamenari babesa eman diote, ontzat eman dute, beraz, argi dagoena gutxiez, irizpide tekniko desberdinak dauzela. Eta getxozak kultur sortzaileak batzuk aipatu dituzunak, berriro dinot, proposamen honi iritzia eman dute. Gero bakoitzak egiten duena, bakoitzak dauzkan irizpideak edo bakoitzak erabiltzen dituen argudio, bakoitzaren ari da. Gu proposamena mantentzen dugu eta boskatu inbar denez, boskatuko dugu. Gauza bat argitzarren, egia da niri zati bat baino ez dela heldu, proposamenaren zati baino ez dela heldu, antzadan eskanituta bialdu duztienean zati bat baino ez dela heldu, baina zuk azaldu dozu, irakurri dozu dokumentu osoa, entzun dut, eta erreakzionatzeko kapazitatea minimo bat behintzat badaukat. Irakurri dozu, eta nik ulertu dut, beraz, entzuteko kapasa apur bat, banaz. Itxia iruditu jatzuela hori argitzarren bakarrik. Punto, besterik ez. Eta gero, irizpide teknikoa dinodanean, da kulturrek etzeko irizpide teknikoa. Egia da, beste pribatu batzuek be, esan dabela, pribatuek esan dut, kulturretik kanpo dago esan beste bat be, adierazi da bezala, kesa horrek. Eta kulturretzeko teknikariak kezka horregaz be ados dagoz. Nik plantamentu egin eban, hasieran egoera honetan zer egin geinke, apur bat hau biztutzeko ez daiten eten guztiz, egin aldira streaming bidez, online, dana dalkoa, eman aldiak, eta ez hauztien, ez, merkatua apurtu ingo dutzegu. Handiago edo txikiagotan, apurtu ingo dutzegu. Beste gauza batzuk egingo dugu. Eta beste gauza batzuk dagoeneko martxan dagoz, egon dira, aipatakoak. Eta beste batzuk martxan jartzeko dagoz. Sektore guztia berratibatzeko. Martxan dagoz eta lantzen dagoz teknikamente. Eta teknikoan zelan bideratu egin alizateko. Agian ez dira izango stream bidez, proposamen zatzak. Izango dira, gure teknikoek ondo ikusten da bezan proposamenak. Baina egingo dira. Hasiko gara. Izatez dagoeneko egoera irudikatzen dagoz eta sektore bakotzean, kultur sektore osoan, disiplinaz edo hildoz aztertzen dagozenak. Orain dino ez duz aurkeztu nire ere, baina badagoz lanean. Badagoz lanean, teknikamente, zebide emonalizateko. Tarea hori jarrita daukie, baina gain dino ez daukate informazio hori guetan. Beraz, gauza batzuk egin dira, egin ahal izan direak, eta beste gauza batzuk zehatz mehatz jasotzeko, irudikatzen dagoz, eta daukadanean, publiko izango da, baina momentuz nik ez daukat, lanean dagoz teknikoa. Zorik aipamen bat. Eta ez dut inor irengo nahi. Nik bai eskertuko nizuke batzorde honetako kide guztiak merezi duten errespektua tratatuko bazen. Zure bigarren zatiaren edo zure defentsa guztia izan da irakurria. Beraz, esatea horren osteren erreakzionatzeko denbora izan behar duzula dut askoz hobeto, geratzen da esan da esatea teknikoa prestatutako zerbait da. Baina esaten badidazu dena idazteko eta gero irakurtzeko hastia eman dizu da, barruan nik
Zorion du behar zaitut, eta oso ondo. Baina nik uste denok izan gara, denok ikusi dugula, hemen gertatuta. Bakarrik da hori, ez dut bakarrik erantzun dut. Bukatuko dut, ez dut honekin ez da behar nahi, baina bakarrik eskatu nuke hori. Gauza batzuk agerian geratu da, nik uste denok ikusi dugula, bakarrik hori. Ez, ni bakarrik erantzun dut irakurrita, hemen agertzen diran 3 proposameni. Nik hartu dodaz 3 proposameni. Eta hartu dodazan 3 proposamenak dira, nik lehen hasiera baten esan dudana, honek dir boskatuko diranak, hori izan dalako, nik hartu izan dudana, beste guztia, zuk ondino esan dolako irakurrita, zure proposamen osoaren dira. Etxan da, 40 inguruko online agenda, emanaldiak askotarikoak izango dira, getxotarra, masterclassak ez dakiz zer, gero kontratazioak getxo kulturetxetik eta euskara zerbitzutik, eta hasiera, horrerik gautzagu. Debora guztien egon zari, getxon errodatuka lehenengo proposamenean lehenengo puntuan esaten dau, getxotarre artistakaz egingo dala, nik horrek puntu defendatu dodaz. Kulturretxearen dagoan getxotarra artistakaz konpromesoa, hori jasoa dago zuen lehenengo puntuan eskatzen duzuen lehenengo hildoan, beraz, horren defentsa egin dut, kulturretxeak dagoeneko bai krisian, krisian ez egon, getxotarren aldeko apustua egin dagoen defentsa, hori zuek aitatzen zuen nik jaso duen puntuan, eta online programazioa. Bata, online eta getxotarren apustua. Nik horretan bakarrik zentratu naz. Horretan, baino ez naz zentratu. Irakurriz. Bai, Paula, esan zedes. Aparte, como percepción personal sí que tengo la sensación de que es muy difícil poder proporcionar algún tipo de ayuda, idea o opinión política, porque parece que siempre nos encontramos con algún obstáculo, ¿no? Pero bueno, es una percepción personal. Y por otro lado, lo que sí me gustaría saber es qué pasos están siguiendo, en este caso dentro del aula de cultura, para tomar decisiones, porque da la sensación que si la señora presidenta está diciendo que la parte técnica está trabajando en algo de lo que ella misma no dispone, yo pensaba que las decisiones se tomaban en la Junta Rectora y que de ahí se elevaban la parte técnica para poder saber de qué manera se podían hacer. Quizá yo esté completamente equivocada y sea la parte técnica la que esté decidiendo por la parte política. No lo sé, pero me extraña que la propia presidenta no pueda decirnos en qué está trabajando la parte técnica. Aparte de que le hayan podido dar criterios por los que algunas cosas se puedan hacer y otras no, que es lógico. Pero claro, a mí me queda la sensación de que aquí no podemos proponer porque la parte técnica ya está trabajando algo de lo que aquí nos está informando. Entonces, entiendo que hay cosas que están en marcha, que seguro que se están haciendo con un criterio, pero no comprendo a corto, medio y largo plazo cómo está trabajando en el aula de cultura, porque parece que la iniciativa es única y exclusivamente de la parte técnica, en vez de ser, aunque sea de manera colaborativa, con la parte política, menos. Ya no. Bueno, es la sensación que me queda. Entonces, Paula, ez. Tekniko izan jake, egoera ebitea da. Bakizu zein dan egoera. Kultur sektoreak ez dago momentu on baten. Egin behar dugu lan bat egin behar dugu sektorea berraktibatzeko. Beraz, momentu honetan, teknikariak aztertzen dago ze getxoko hainbat kulturgileen egoera kasuan kasu zelan badan, eta lan hildo batzuk. Argazki hori ataratzen egiten dagoz, lanean dagoz. Ni badakizetan dagoan lan hori egiten, baina egin daben lanaren emoita oraindino ez daukat. Evidentemente, lan hori egiten dagozalago. Hori da besterik ez. Momentu, diagnostiko zehatza ikusi zelan dagoan, argazki atara, ez diagnostiko, argazki bat atara, egoera azertu eta bidea jarri. Izango dira diru laguntzak, izango dira ekimenak,
osta bere kulturra kaleratu inkenean edo ekitaldiak egin edo dana era bideragarrian egin aldirenean egin alizateko edo dana dela, baina lanean bagagoz informazioa jasotzen, jendeagaz berba egiten, laguntza edo plana ad hoc egiteko. Ez nik ez da, momentuz lana egiten dagoz, erizbidea jarriak ez, baina ondino ez dago informazio horren bueltari. Hori da bakarrik, lantzen dago zala. Nahiko ulergarria uste dut. Nahiko ulergarria. Sí, es muy comprensible. Lo que pasa es que volvemos a hablar de unos criterios que se están estableciendo, parece que desde la parte técnica. Y quiero añadir, los criterios están puestos desde la parte política. Vale, eso es lo que yo al menos no conozco. Los criterios están puestos desde la parte política. Pero claro, cuando aquí nos está explicando qué criterios se siguen, porque una cosa es lo que está en marcha, y otra cosa es en base a qué criterios políticos... Pero es que estamos en otro punto y yo tenía el punto de la presidenta, luego, para informar todo. Vale, yo quería exponer en base a la propuesta que ha hecho EH Bildu, con la que sí estoy de acuerdo porque tengo un conocimiento profundo técnico y pensaba que podía ser aprobada para luego poder pasar por la parte técnica, porque si no aquí lo que estamos haciendo es poner ya un filtro político en el que ya parece que se puede analizar desde la parte técnica, ¿no? Y si además a la presidenta no le ha llegado la propuesta concreta, que yo creo que sí disponía, seguro que se había enviado con la convocatoria, si no me equivoco, yo creo que sí, el resto quizás sí la podíamos disponer de ella. Pero bueno, luego se nos informará, pero bueno, sí que me resulta un poco raro cómo se estaba exponiendo el hecho de por qué se decía que no a esta propuesta en concreto, porque a mí al menos me queda esa sensación que decía, que parece que como ya se está haciendo algo desde la parte técnica, pues que lo que podamos hacer el resto de grupos pues queda un poco al margen. Y lo digo más que nada porque comprendo ese diagnóstico que es muy necesario y que seguro que llevan semanas con ello, pero entenderán también que el resto de grupos políticos también tenemos contacto con agentes culturales, en este caso porque es la de cultura, es algo que también entenderá evidente, y que por eso también pueden trasladar propuestas. Pero parece que se les da menos valor. No sé si es porque no disponemos de una persona técnica en los equipos, al igual que ustedes, o no sé si es que no están bien redactadas las cosas. Así me gustaría saber cómo se va a proceder para poder saber cómo orientar nuestras preguntas. No sé, igual primero tenemos que hablar de la parte técnica y luego elevarlo aquí. No me queda claro. Digo por hacer más sencillo el trabajo, por saber un poco, viendo que ahora estamos tratando este punto sobre la propuesta de un grupo político. Y ya está. Mercedes. No, simplemente respecto a la propuesta de Bildu, bueno, si se va a votar, nosotros nos vamos a abstener. Nos vamos a abstener porque, bueno, nosotros entendemos que ha de ser, o sea, los dos temas, o sea, perdón, los dos idiomas han de tratarse, los dos idiomas de la Comunidad Autónoma Vasca han de tratarse por igual. Y luego nos genera un poco de dudas en el segundo punto, propuesta cuando finaliza la cuarentena, Getxoko Kulturetxea gestionará la venta de entradas, pero lo recibido a través de las entradas se destinará a los y las creadoras, y cada artista, grupo, asociación o empresa no obtendrá el dinero de sus entradas. Se creará una bolsa común para repartir todo el dinero entre todas las personas participantes y tendrán prioridad quienes tengan la creación cultural como forma de vida. Yo no sé si en la propuesta de Bildu, aparte de la venta de entradas, Getxoko Kulturetxea da un pago, a los artistas, independientemente de la venta de entradas. Como no lo ha puesto, yo doy por hecho de que no. Es decir, los ingresos que va a recibir los artistas va a ser únicamente a través de las entradas. Eso no nos ha quedado claro. Generalmente se paga una parte y luego otra cosa está lo de las entradas. Y eso de la bolsa común no lo vemos muy claro. Y bueno, y luego ya respecto al debate en sí, pues no sé, yo el de estamos trabajando en ello y lo estamos estudiando, o sea, es como en todas las comisiones y en todos los plenos lo escuchamos. Entonces, bueno, yo soy consciente de que ahora estamos en una coyuntura muy complicada,
pero antes del coronavirus también estaban trabajando y también lo estaban estudiando. Ya, gracias. Iban, bai. Bueno, nik eskartzen dut bai Elkarrekin Podemos eta bai Alderdi Popularraren jarrera Euskararen inguruan genekin, zeurekin arlo honetan ez genduka inolako akordiorik lortzeko itxaropen handirik, beraz, bakoitzaren jarrera dira. Bestea bai azalduko nahi nuke, zergaitik planteatu dugun horrela. Kontua da guk planteatzen duguna ekoizpen guztia, kulturretxearen gain egotea, baina gero garo, kultur sortzaile desberdina daude. Eta bakoitzak izan ditzake katzet bat era desberdinetara, hau da, abets batek gastu batzuk izan ditzake eta mimo batek beste batzuk. Eta zentzu horretan, horren arabera ez genuke bakarrik mugitu beharrean. Gero, egon daitezke batzuk afizioz kultur sortzaileak direnak, noa izateko bihotzalai abez batza afizioa da, hortik ez dira bizi, gehienak, baina egon daitezke beste batzuk bizimoduz kultur sortzaileak direnak. Dirua urria egonda, guretzako lehentasuna izan beharko lukete bizimoduz kultur sortzaileak direnak afizio moduan dauzkatenak baino. Horregatik planteatzen dugu poltsa hori. Poltsa hori gero, hemen diru iturria edo hemen bilatzen dena da nola izateko ere, getxostarrak ikuskizun horietara joatea, ordaintzea horien gana, eta nola daiteko konpromezu hartzea ere getxostarrak gero bere herriko kultur sortzaileekin. Ez dakigu zenbat jasoko dan. Agian, igual oso performance aurreratu bat, oso harrera ona dauka, edo gutxi edo bestea kontratua, hor parekatzea, azken finean helburua da hori sortzea, baina nola daiteke laguntzea. Horregaitik poltsaren zentzua heldu horretatik edo bakarrik, azaltzearen hori. Eskerrik asko. Bueno, bozkaketara pasatuko ginateke, aldezkoak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, abstentzioak, Alderdi Popularra, eta ezetza esandako arrazoien gaitik, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Eusko eta PS. Barkatu. Vale. Bueno. Urrengo puntura joango ginateke. Bueno, otsail martxoko datuak mailez hartu dozue, beraz ez nazaziko banan esaten oiko lez, oraingoan e-mailez bialdu izan dugulako. Bueno, programazioagaz esango dut zer egin dugun sasoi honetan, programazioagaz lotuta, bale? Labur egingo dut, bale? Espiritua ulertu daiten behintzat, bale? Ekitaldiak orain arteko programazio guztia, alizen dugun guztia, bir programatu egin dugu, bakoitzagaz adostuta kasuan kasu data barriak, posible danerako. Tailerrak eta ikastaroak gehiengo baten egin izan dira, era telematiko baten, egia da batzuk ezin izan direla egin, beraz horrek bertan bera geratu dira, egin du izan gara tailer bakotzeko eta ikastaro bakotzeko arduradunekaz egin dagi esan, baina kasu batzutan ezin izan da posible izan. Euskaltegiko kursoak be online edo beste formatu telematikoetan egin izan dira. Beraz, euskaltegitako, tailerretako irakaslei eta euskaltegiko irakaslei eskerrona adierazi egin daben esfortzu guztiagaz, bere metodologia guztia sasoi barri honetara egin daben, aplikatzeko egin daben esfortzu guztiagaitik. Eta liburutegietan hainbat lan irakurmen sustatzeko lan egin dira, sare sozialen bitartez, eta liburutegiagaz lan asko egin izan da irakurmena sustatzeko. Gero, apurkan aldogunen inean, osalanegaz eta hainbat organismogaz lanean gagoz, beste normaltasun barri honetara bueltatzeko protokoloak eta barre lantzen. Osasuna beti ere
lehenengo postuan izango da. Osasuna eta segurtasuna beti egongo da. Ikusi dozunez be, dagoeneko liburutegitan hasi dira liburuak 40 aldian jartzen, osta bere hartu aldiranean edo eskuratu izango diranean, garbi egon daitezan liburu guztiak. Adibidez, horrek gauzak ikusten joan gara. Gero, dakizu moduan, eraikinak momentuz izita daukaguz, eta momentuz holan jarraituko dabe, barri gehiago mon arte, baina danak emoten dau, edo antza, udaldi guztian eraikinak sarratuta egon beharko dabe, antzematen gabiltzan agaitik. Gero, VPT-aren inguruan aurrera pausu txikitsuak egin ahal izan duguz, ez gura izango genduk esan guztiak, baina barruko lanetan egon gara, baina ez dugu zenbon gura gendu zan pausuak, egoerak ez dau baimendu, hainbat egoerak dana hankaz gora jarri dauzku, baina konpromesu horregaz jarraitzen dugu, urte honetan behintzat amaituta egon ahal izan daiten. Hori da gure helburua, erronka hori daukagu hor erdian, eta horretan dagoz. Gero, itxonea, beste ditokan aiztu baino lehenago, hori da, herriko alkartekaz jarraitzen dugu lanean, euren eurrikaz geunkazan ekitaldiak eta barbe, berreskuratzen saiatzen gabiz, baina ez dakigu egia esan, ondino protokolak ez dagoz ezarrita bez, zelan, noiz, eta ze egoeratan egin ahal izango dan, baina hor gago zeurikaz bebai. Eta, gitzi gora bera, hori da, Getxoko balkoiak ekimena lehen bezan dutzuet egin dugula, arrakastatsua izan da, dagoeneko 102 inguru bideo jaso duguz, ekimen horretan, eta hori, artista bat auzokide moduan programa jarraitu dugu. Ahal izan dugu zan gauza guztiak birmoldatu duguz egoerara, ezin izan direnak hor dagoz, itxaroten egin aldirenerako egin alizateko, konpromesu hori hartu dugu. Eta gero neukan esateko aurreko batzordean, martxokoan izan barrek genduana, tailerren inguruko, plegoen inguruko informazioa moteko geunkan, baina egia da egoera honek plegu horrek bertan bera iztera eroan gaituala, momentuz ez dakigulako ze protokolo jarri beharko dugu zan egingo diren tailer guztietarako. Beraz, hor dago zosta bere, geunkazan pleguak bertan bera dagoz, eta ikusi beharko dugu, datorren urtera begira, zelan egiten dugun tailerren kontu guztia. Baina hori beti ere, ez jakintasun honetan murgilduta gagoz, eta aldogun einean, etorkizun hurbila aldan moduan kudeatzen. Eta orduan, ikusiko dugu, zelan egiten dugu zan, plegoen bidez, kontratu txikiak, ze eratan zenbat ikasluki beharko egongo diran klase bakotzean, orain dinoz daukagu informazio guzti hori, aforoen inguruan eta beraz, apur bat irudikatzen alegintzen gabiz, baina datu zehatzak eta informazio zehatzak ez dago zan einean, ezin dugu ezer ziurtatu erabaten edo bestean. Eta gero jaien inguruan, esan gurako nuke, batzordekaz batzartzen egon garala, berbetan egon garala, eta danon artean akordio batera heldu gara, egia da ez dela izan aho batezko akordio bat, bakoitzak, baina gehiengo desente bategaz, akordio batera heldu gara, aurtengo jaiak, momentuz udako jaiak, orain arte ezagutu izan diran moduan, bertan bera izteko, gaur arte eukidugu zan jaiak ez dira posible, baina hala ere eurekaz, jai batzordekaz adostu dugu, aurrekontu bat, jaiak beste era baten egin ahal izateko. Hau da, ohiko eran izan beharrean, osasun irizpideak guztiz bermatuko leuken
ekintzak egin ahal izateko. Adibidez, online txapelketak eta bideo konmemoratiboak eta holango gauzak egin dagi esan. Baina, kaleko ekitaldiak eta kontzertuak eta evidentemente, danok dakigun moduan, orain arte esan dugu zan jaiak, aurten ez dugu zeukiko, gorako genduk ez hogeta batean holangoak eukitea, baina ikusiko dugu zer gertatzen den ametek eta hogeta baterako hilabete guzti honetan. Ibon, esan. Galdera bat honekin lotuta, jaiarekin gero sartuko naz, baina honekin lotuta, epatu duzunarekin lotuta, nik esan nahi dut, balkoiena ikusi dut, ez dut, ez dakit, zenolako ondo alatzartu ondan, esateko, ez daukat iritzirik horren inguruan, ez da ere artista bat zure auzoan edo horretan, bai ordea liburutegiak egindako lanaren inguruan, eta hor egia esateko honik anabel ikusi buru belarri, baina bai ikusi ditu lanean, eta tailerretan, niri dagokidan ez behitzan, nire tailerra indarrean mantendu da, eta egian lehen baino luzeago horrenik. Ze Skype bitartez ematen ditugu ordu piloak. Jaiaren inguruan bai, nik zehaztapen bat egin nahi dut, zuk esan duzu akordioa egin dela eta akordioa ez dela batez, guk jaiei batzordei esan digutena da, akatatu egin dutela. Guk desberdintzen dugu akordioa eta akatamenduaren artean. Baina horrekin lotuta, bitxia iruditzen zaigu zergaitik ez dugu pizka bat itxaron. Hau da, zuk aipatu zulen, zeuen ekitaldia egiteko osalanekin ari zarete lanean. Nire ustez, osalanekin egin daiteke lana ere, ikusteko jaiak nola egin daitezke. Argi dago eta deno dakigu, eta denok aurre ikusten dugu, ezin izango dira berbenak eta kontzertuak egin, eta ezin izango dira zonda jarri. Hori ez du inork zalantzan jartzen. Baina ez dakigu zergaitik ezin daiteke antzerki emanaldi bat egin kalean autia jarrita dagokion banaketa mantenduz, esaterako. Eta hori da, zalantzan jartzen dugun ez zotegaren jaien inguruan harinegi joan. Eta horren arira, kezkatzen dago beste gauza bat. Eta da, jaiei planteatu diezuen akordioaren bigarren puntua hitzez hitz esaten dau. El Aula de Cultura, como entidad subvencionadora para la promoción de los festejos, podría tener una responsabilidad subsidiaria de los mismos, y en ese sentido desaprueba la celebración de fiestas patronales o eventos festivos que puedan tener un efecto llamada sobre la población durante una crisis sanitaria sin parangón con la del COVID-19, cuya duración se estima como mínimo en el año 2021. Gauzak behar bezala baldin badoaz, uztailaren 12an hauteskundetara joango gara, paiak normalean 25ean izaten dira, saninazioak uztailaren 31aren bueltan, Romoko jaiak abuztuaren 4en bueltan, eta Portuzarrekoak abuztuaren 12aren bueltan. Hau da, agian denbora zegoen itxoiteko gauzak nola garatzen ziren ikusteko. Baina, beste bigarren puntu horri helduta, orduan, suposatu beharko dugu, jasaldia bertan bera geratu dela, uztailaren bukaeran egiten dalan dantzaldia hori ez du gogoratzen zelan deitzen da hori elai taldearekin batera egiten dana, hori ere bertan bera geratzen dela, gaurik laburrena okerrez banago ere bertan bera geratzen dela, hau da, kulturretxearen ekimen guztiak bertan bera geratzen direla, zuek sinatutakoaren akordioaren arabera, abuztuaren 31 arte. Ze hor zalantzan jartzen duzue areetako jaiak, mesedetako jaiak eta ezetasun atzoko jaiak, logikoa denez, hori da galdera bat. Aber, guzti hori bertan bera geratzen dela gau da. Kulturretxeak ez du inolako ekimenik egingo abuztuaren 31 arte. Hori da, daukagun zalantza bat, bestela, claro, irizpide desberdinak ikustiko genituzke bitartean, zeintzuk dira jendea erakartzen dituztenak eta zeintzuk ez. Eta oker bagaude zorionez, baina ez dakiz eratik pentsatu dugun ez gaudela oker. Eta 8. puntuan, zehazten da, el Aula de Cultura hace el compromiso de destinar el remanente de la subvención de fiestas a fomentar el sector cultural de Getxo y a dinamizar el tejido comercial y hostelero. Guri, gustatuko litzaigoke, nola banatuko da hori. Ze, karo, horrela jarrita izan daiteke euro bat kultura sustatzeko,
Eta gainontzeko guztiak sozioekonomia sustatzeko edo aldrebes. Gustatuko litzaiguke banaketa hori nola egingo den, ze kantitate joango den alde batera eta ze bestera, eta zein irizpideen arabera egingo diren. Eta horren inguruan, bueno, gero beste galdera badaukat jasa eta buzaren inguruan, baina hori ondoren egingo dut. Hau da, pizkate, bota duzun informazioaren inguruan, sortu zaizkidan zalantzak, eta esan nahi genuena, baita ere, VPT-aren inguruan itxegin aipatu duzun gauza, logikoa iruditzen zaigu, beraz, ondoren datorren gure galdera erantzun bezala ematen dugu, eta beste ikez, galdera berria sortu zaizkit, hau da, kulturretxeak ez du ezer egingo, ulertzen dut, bigarren akordio hori irakurrita, abuztuaren 31 arte, horrek esan nahi du bertan bera geratzen da, folka ez dakit, baina ez logo, aipatu ditugun 2-3 gauza horiek, bertan bera geratzen diren dela ez, jakin edugu, eta zelan banatuko den diru hori. Eskerrik asko. Bueno, ikusi dozuen moduan, momentuoz programazio kantzerazio guztiak egin dugu zanean iragarri doguz, evidentemente laster beste bat atarako dugu, urrengo kantzerazio guztiagaz, eta zuk aitatutako hainbat egoera horretan egongo dira, aurten jasaldia adibidez orain arte ezagutu izan den moduan egitea guztiz ezinezkoa da. Ezinezkoa da, hori agerikoa da. Ez da, orduan adibidez, bat esaterren, hurbilena dagoena dalako. Agerikoa da, artistak beurek ezin da betorri. Atzerriko artistak, esaten abir, adibidez. Eta ekitaldiako lan 50, 60, 100 personantzako ekitaldia ohiko jasa ez dago. Hori ez dago. Jasaldia, kalekoa, musike barrikoa, hori ez da egongo, evidentemente. Ondino ez dugu iragarri, baina begibistakoa da. Eta gero dirua zelan baratuko da hori. Zatu zu musike barrikoa, baina jasaldiak musike barri zara. Eta kalekoa zan dut, eta kalekoa. Eta kalekoa, jasaldia ez dago. Jasaldia ezagutzen dugun moduan ez dago. Dugun bideo por streamiko da fiesta, ez horrelako zer. Gatu? Ez. Ironia bazan. Jasaldia ezagutzen duguna ez da egongo. Ez da egongo. Eta gero hori diruarena, zelan banatuko dan hori jaien akordioarena eta bar, hau da, akordio orokor bat ez dugu horren besterainoko aterrizatu dana, akordio orokorra da. Diru hori kulturaren reaktibaziorako erabiliko dana. Preferentemente, reactivación sector cultural. Hori izan dira beti berbak. Socioekonomikos, preferentemente, sector cultural. Eta horrerik ingo dutzagu. Baina ondino, idatzi barrik dago. Akordioa hori talako, eta akordioa egin barri dago alako. Listo. Orduan honegaz presidentaren... Parkatu Paula, Sí, yo tenía dos preguntas. Una, ligando esta propuesta que estabais diciendo de preferentemente impulsar el sector cultural y el tema de las fiestas, que parece que se ha llegado al acuerdo y todavía está por redactar, a ver si es posible, lo dejo así sobre la mesa, a ver si se puede mirar, que en ese impulso a la cultura se mezcle con las fiestas de alguna manera y que ese dinero de Hayas, quiero decir, no sé si se podrá ofrecer algún concierto de alguna manera. Sé que habéis dicho que el tema de la programación cultural online gratis no es bueno para el sector, pero creo que se le puede dar una vuelta y que esos grupos o sector cultural en general de Guecho se ha impulsado desde las fiestas. Sí, cierto, sí. Eso, y que se ha impulsado desde las fiestas de alguna manera, porque muchas veces han traído artistas de fuera. Yo, por ejemplo, las que más conozco son las de Romo y se traían grupos muchas veces de fuera, pues que igual se intente impulsar más a los grupos de aquí y que también hagamos esa preferencia, ¿no?, para impulsar el sector de aquí. Y luego, por otro lado, con el tema de los cursos del aula de cultura, me ha trasladado una compañera que ya les han dicho que para el curso que viene no va a haber
talleres, por precaución. Claro, si ahora nos comentáis que se les ha dicho al profesorado que no va a haber, entonces yo lo pregunto para poder contrastar, porque si aún no hay, si se está trabajando con Osalan, no hay protocolos ni nada, me parece muy pronto, estando en mayo, haber tomado una decisión sobre qué va a ocurrir con los talleres de todo el curso que viene, que empezará en septiembre o octubre, dependiendo de las circunstancias, claro. Pero si todavía no se ha evaluado ni en qué circunstancias se puede hacer, ni cuántos alumnos y alumnas pueden estar, ni qué protocolo, hombre, sería muy precipitado, ¿no? Haber dicho que decaen todos los talleres para el año que viene. Bueno, entonces, por contrastar un poco esa información, porque es que me lo trasladaron ayer, diciéndome que eso, que a los profesores y profesoras se les había dicho que no se van a dar talleres de la Romo Kulturetxea. Bale, jaiekaz hasiko naz, egia da, igual ez dut aipatu, akordioan jaietako diru laguntzaren zati bat, 15% hain zuzen be, jai batzordei emongo jake, eurek egindagi esan gauzak, baina lehen esan dugun moduan. Segurtasun hildo guztiak edo neurri guztiak bermatuz eta diru lagunduko jak esan gauzak izango dira adibidez, eurek ikusiko da bezan gauzak streamingez bidez egitea, online txapelketak, horrek guztiak. Eta hori egiteko aurrekontu bat emongo jake, eta horretarako diru laguntza deialdi barri bat egongo da indarrean boletinan publikatzen danean. Bueno, guk amaitu behar dugu, gure sistema guztia, boletinera bialdu, eta danak eskuragarri eduki daiki esan Zubileta eta San Juan gaua lehenengoak izango direlarik bide honetan. Beraz, eurek egin ahal izango dabe, aurrekontu horregaz, diru lagunduko diren ekitaldien hildoak jarrita, gura dabena egin ahal izateko. Hori jarriko jake. Hori jaiei dagokiona. Eta gero, tailerren inguruan, hau bete hortzok eratu naz, esan dako komentarioagaz. Horregaitik begiratu dut luz, esateko, eta bera behi uste dut, bardin geratu da la komentario horregaz. Sí, a mí lo único que se me ocurre que quizás se les haya dicho, que quizás habría que contrastarlo, es que los pliegos y la forma que tenía pensada el aula, que sí se le había comunicado a los profesores, que se iba a licitar un nuevo contrato, quizás se les haya transmitido que debido al COVID-19 ya no va a poder ser de esa forma. Entonces, que esos pliegos no se van a sacar tal cual estaban. Y que es verdad que los talleres a los talleres habrá que darle una vuelta con las medidas que se establezcan desde Osalan. O sea, en la medida que vayan saliendo nuevas directrices o órdenes desde el gobierno, pues tendremos que ir, estamos trabajando en ello, pero ya sabéis todos que esto es cambiante de día a día, van saliendo nuevas normas. Quizás lo que se les haya transmitido sea eso. Me cuesta creer que se les haya dicho que talleres así tal cual no vaya a haber. Agradezco la aclaración más que nada para poder trasladárselo a esta persona y que al final que no haya como un teléfono descacharrado, ¿no? Que esa información vaya trasladándose y que parece que ya no vaya a haber talleres todo el curso que viene, sino que seguramente se habrá quedado con eso, con que no se van a hacer como se estaban haciendo hasta ahora por esa revisión que se está haciendo con Osalan. Entonces, bueno, agradezco la puntualización. Bai, Gonzalo. Sí, simplemente, bueno, quizás esta no sea la Junta Rectora más propicia para preguntarlo, pero bueno, ya que están ahí las cifras, a nosotros nos apena ver en las cifras que nos habéis dado el número de asistentes al cine infantil. Es decir, en estos papeles vemos, en los del mes de febrero, 5, 7, 15. Entonces, bueno, ya sé que ahora obviamente no hay cine infantil. Ahora mismo no se puede, bueno, cuando se abran cines o escuela de música no podrá estar a su total capacidad, pero yo no sé si desde el aula de cultura se ha hecho alguna reflexión para intentar incrementar el número de asistentes. Es decir, nosotros no estamos diciendo que cada sesión del cine infantil tengan que acudir 130 niños, ni mucho menos, pero 5, 7...
son cifras un poco pobres. Entonces, nosotros apoyamos plenamente que haya cine infantil en la Escuela de Música Andrés Isasi, pero sí habrá que darle un incentivo y un garbeo por lo menos para que puedan acudir más niños, bien haciendo promoción o bien cambiando las películas, haciendo algo, porque seguir así, ya sé que ahora estamos en una situación un poco diferente, pero ese es nuestro punto de vista. Arrazoia daukazu, bai. Begiratzen dugu beti, alegintzen gara, pelikularik onenak eta erakargarrenak ekartzen, batzutan igual agian ez dago el tino perfecto esan dagigun, baina bai, hori alegintzen da, dana guztia hobetzeko, baina ia da, gitxitxu izan direla, sesio horretara behintzat joan izan direna. Hartzen dugu komentarioa. Eta uste dut, presidentearen informazioaren puntuagaz, maituko gendukela, gero galdezkea dago, zorre bata esan EH Bildurenak lehen esan dagoena ja bertan bera hartzen dagoela, erantzun dalako beste puntuan, eta gero Peperen galdera bat dago, musikebarren egin diren lan konponketa inguruan, baina hori udalera ekinei dagokio eta orduan udalera ekinetan erantzungo jatzue. Segu kulturretzak ez dauz egin, udalera ekinak kudeatzen dau guzti horrek. Hori. Beraz, besterik ez balego, amaitutzat, Ibon? Bai. Lagur. ¿Es sobre esto? Vale. Itxaron, orduan Ibon itxaron. Esan Gonzalo. Yo entiendo que esta respuesta se nos tenía que haber dado antes para que nosotros cambiemos el enunciado y la llevamos para la comisión de territorio, es decir, en este caso de edificios municipales, claro. Os contestarán. Claro, porque nosotros no tenemos ningún problema en modificarlo, pero sí nos hubiese gustado que nos lo hubiesen dicho antes en el plazo suficiente para poder presentarla en la comisión correcta. Vale, Ibon, mesedez? Bai, guk gogora ekarri nahi dugu, ez ointzea saltzeko, eta ez azteko eta aurrengorako ekartzeko, baina pendiente geneuzkan gauza batzuk. Batetik, hor ikusten baldin baduzue, eta lehen aipatu dut ere, blues eta jazzen inguruan, bi jaialdi horien berrantolaketaren informazioa eman zenean, eman zitzaigun arrazoi bat izan zala, musika estilo antzeko parezidoak direla, eta arruan batu ingo ziala, eta guk eskatu genuen, zalantza jartzen genuen hori, ni bereziki, zenerik jazat baita ez zait bate gustatzen, eta blusa ez, blusa bai. Eta eskatzen genuen bai blues eta bai jazz jaialdien teknikarien agerraldia azaltzeko beraien ikuspuntua zein zan. Ze okerrez bagaude bai blues eta bai jazz jaialdiak orain arte arduradun desberdinak izan dituzte. Aktan jasotzen denaz, komentatu zen duten, aztertuko zen dutela. Duan jakin edugu abera aztertu zuen, abera agerraldi hori egingo den, ez da orain egin behar, argita garri, baina berre egingo den. Gero beste gauza pendiente geneukena zen, musike barrin egingo tezan, zinema komertzialaren inguruko pliegoak, hori ja bertan bera geratu den, edo dena dakoa, ez du alako goratzen. Pliegoak ez du zertan izan behar une honetarako. Eta azkenean, gogora ekarri nahi dugula informazio eskari bat erregistratu genuela urtarriaren 7an, eta oraindik zain gaudela horren informazioa jasotzeko. Hala ere, informazio eskari hori harreman duta zegoen bere momentuan eskatu duen berritzarra gatibo eta mekanoren kontzertuen inguruko kontratuen inguruan, kontratazioeraren inguruan, zalantza handia dauzkagu kontratazioera horren inguruan, esan behar dugu lehen esan bezala, kontratuei ikustera jun ginela, ikusi genituela berritxarrak eta gatiburen kontratuak, ez genuen mekanoren kontratua ikusterik akatz bat egon zarako eta sinatu gabe zegoelako, baina horrek ez du azola daukagun arazoaren gatik. Eta ja, guk eskatzen genuen zer nolako kontratazio prozedurak egon diren hainbat taldeetan ekaina arte. Ekaina ia agortzen ari da,
Egia da, azken 2 hilabetetan egoera berezian egon gara, baina urteko lehenengo 2 hilabetetan ez. Zentzu horretan, eskatu nahiko genukena da, txosten juridiko bat. Hau da, adibidez, eta hain buruz hitz egingo dut, ez daki Gatibu edo Berritzarren kontzertuan kontratazioan zala, taldeari ordaintzen zitzaion katzet bat, okerraz banago 6.000-8.000 euro ingurukoa zala, baina hortaz aparte taldeak aukera guztia zeukala, berak saltzeko sarrerak nahi zituen modu, edo berak saltzeko sarrerak, eta sarrerak beraientzat ziren. Horren inguruan egon ginen eztabaidetan. Guk prozedura hori ohikoa izan daiteke inguru kulturalean, baina gure ustez arazo batzuk izan ditzake juridikoki administrazioan, hau da, ez dugu lertzen zergaitik adibidez fadurako kafetegia esplotatzen duenak ordaintzen dau kanon bat, eta gero, bera geratzen da diru sarrerekin, eta kasu honetan ordaintzen zaio diru sarrera bat ordaintzen zaio kanon bat taldeari, eta gainera berak saltzen ditu sarrerak eta bera geratzen da sarreren kontuarekin. Orduan, horren inguruan gehiagin uzatzeko eskatuko genukena, badakigu hori presidentearen esku dagoela, horregatik egiten dugu eskaria da, kontratazio prozedura horren inguruan, eta zehazki da Gatibu eta Berritzarrak taldeen erabili den kontratazio prozeduraren inguruan, gero beste kontratazio batzuetan erabili dena de, txosten juridiko bat. Aber, nondik nora erabil daiteken hori? Seguretzako zen feian da, eraikin publiko baten ustiak eta naizta puntuala izan. Eta horrek baldintza batzu dauzka. Eta horren, txosten juridiko hori eskatuko genuke. Iaz gara sartuko berriro kontratuak ikustea, ze batzuk bertan gara behartu dira, baina ez duguna nahi da horrekin segitzea oinarri juridikorik izan badu. Vale, jasota, gero... Baina eskatuko da? Jasota, baina eskatuko da txosten juridikoa? Edo, si acaso, juridikoak harriko dotona, berbai. Vale, hori izan galderak ez izan. Ikusiko dugu, aztertuko dugu. Badakiten galdera batzu daukadaz pendiente, ez dugu zenak ekarri, baina idatzi sartuko dozuez gaur edo bihar edo... Bai, aldoguna, baina albadugu gaur hartuko dozuez idatzi sartutakoak. Beraz, besterik ez badago... Una pregunta muy breve, igual también corresponde a edificios municipales. El tema de que la Romokultur Etxea esté iluminada todos los días, a todas horas, incluido por la noche, ¿es por algún motivo? Lo debo preguntar en otro sitio, porque en su día se planteó esto con las galerías de Punta Begoña, nos dieron una razón, pero es que en plena cuarentena, habiendo cerrado el edificio municipal, la Romokultur Etxea, hasta por la noche, no sé hasta qué hora, ha estado toda la noche, ha estado con luz. Y eso llama mucho la atención porque se pasa por la plaza y bueno, la verdad es que llama mucho la atención el momento en que no se está dando ningún uso a ese edificio. Entonces, por saber cuál es el motivo. Sí, avisó un vecino de que estaba el edificio encendido por la noche, nos pusimos en contacto con la empresa de mantenimiento del edificio y efectivamente había sido un error de programación. Y que yo sepa, a la fecha lo han subsanado y el edificio ya de noche, de estar encendido, están las luces de emergencia. Vale, me fijaré por si acaso ha habido algún otro contratiempo. Es que la verdad llamaba mucho la atención. Vale, gracias. Vale, listo. Amaitu zaten moten dugu orduan batzarra. Madre mía.